Bai, bota horrea. Es que Algeciras es mucho Algeciras, ¿no? Badakizunan hasi naiz... Que a los 17 años se fue el pobre. Mi madre casi le da un ataque porque no le llamaban a la policía. Inoiz ezagutu ez dugun egoera bat izan litzateke, eta bada garaia ametsak egikaritzeko. Beraz, kartzelak ustu eta eskapen prozesua bururaino eramatea dagokigu Euskal Herrian bizigaren guztion onerako inolako zalantzarik gabe. Orduan eta soilik orduan izango gara nahi duguna. Hots, Euskaldunak eta libreak ez besterik. Bukatzeko, gure maitasuna, elkartasuna eta konpromisoa helarazi nahi digu Euskal preso ihesari eta deportaturen bat dagoen azken txoko guztietara. Zain dago ama, gora herria! Amnistia osoa! Presoak kalera! Amnistia osoa! Presoak kalera! Amnistia osoa!